Bueno, azken 20 urtetan gatazka hau biziri dago eta inoiz ez da kontzentzu ahaleginik egin instituzioen partetik. Guk egin duguna izan da ariketa demokratiko bat, herritarrei galdetu, herritarrek oso garbi hitz egin dute, gehiengo nahiko batekin hitz egin dute herri bat izan nahi dutela eta herritarren borondate hori errespetatzea baino ez dugu egin. Orain kontsentsutaz hitz egitea 20 urtetan kontsentsurik egon ez denean iruditzen zaigu, bueno, deigarria gutxienez. Jo dezakete, hori aurreikusten genuen, hala ere guk erabaki genuen ariketa demokratiko honekin aurrera egitea eta herritarren hitzari tribunalak jarri nahi bazaizkio parez pare, uste dugu hori ez dela bidea, ez da, uste dugu herritarren hitza errespetatzea dagokiola mundu guztiari, igeldotarrek hitz egin dutela, beste toki batzuetan ere izan dira desanexioak eta inoiz ez da ezer gertatu, ez dugu lertzen zergatik sortu den halako katramila gai honekin, ez da, igeldok esan du herri bat izan nahi duela, uz diezaiogun igeldori herri bat izaten, naturaltasun osoz, nik uste dut herritarrek ere naturaltasunez hartu dutela, gai hau gehiago dela mediatikoa edo politikoa, benetan herritarren artean zerbait gaizki ikusia dagoena baino, ez da? Igeldok herri bezala funtzionatu nahi du, egin dezala bere bidea, bideragarria dela frogatu da, txostenek esaten digute bideragarria dela, zergatik horri helegite bat sartu, zergatik ukatu igeldotarrek nahi dutena izatea, zergatik. Bueno, ni gauza hauek gogoratzen didate Rajoy Madrilgo gobernuan esaten dituena Kataluniarekin, ez da? Eta benetan harrigarria egiten zait ikustea nola hemen hainbat politikarik Rajoyren papera hartzen duten igeldori dagokienean, ez da? Laguna juridikoak egon badaudela, guk uste dugu juridikoki gaia ondo aztertuta dagoela, ez dela aplikagarria ondoren egon diren hainbat lege beraiek aurretikan egindako eskaeretatik abiatzen direlako, eztabaida dena den ez da hainbeste juridikoa politikoa baino, ez da? Prest gaude igeldotarren hitza entzunda hauen erabakia errespetatzeko? Hori da, gainontzeko alderdiei luzatu nahi digun galdera.